antolatzeko aukera ematen du gaztetxe. Esialdian dantzaren inguruan antolatu nahi badu, dantzaren inguruan, edo beste ikastar baten inguruan, irratiaren inguruan, edo horrelako aukerak ematen ditu, Beste irten biderik ez zitzaigun geratu hasierako gaztei, Etxe huts bat zegoen herrian, inongo usorik eta ez eukara, eta ze hobea halako usoa emotea baino, Ametxe egiten dira guztietako ekimenak, kontzertuak, baskariak, bideoprogramak ez daketa, ni esan askotan eta etorte, baina era guztietako hilean gauza pilo bat egoten dira, jentea gehien bat gazteak honetortzeko, eta holantxe bat lortzen da beti izaten da munduan holan tabernetatik eta eskapatzea, edo zikera beste aukera bat izaten. Gaztetxea izan da, gaztetxeari bizia emoteko beharrezkoa da guztion parte hartzea, eta gero eta gazte gehiago, gero eta alternatiba gehiago edo gauza gehiago atera ditugu aurrera, orduan guztion gaztetxea izan behar duen. Bueno, yo sé algo repetido, pero que no tengan ningún tipo de vergüenza en venir o de lo que sea, porque aquí no nos colamos a nadie, aquí lo único que queremos es que nos alimenten con ideas, y más que nos alimenten los jóvenes del pueblo, que es lo que más deseamos, ¿no? Y que aquí tienen un espacio donde no se les va a limitar a nada, cualquier proyecto que ellos consideren es posible aquí. Boteredunak nahi dutena da, gazteria izorratzea, eta herriko gazte guztiak boterea garaitzea. Bertso eskolak nahi duena da, gure hizkuntza bultzatzea. Era honetan bertsoak botaz, nahi dugu hau kantatzea. Bertso eskolak gaztetxea bihurtu, nahi luke euskara etxea. Bertso eskolak gaztetxea bihurtu, nahi luke euskara etxea. Legeak bera ta gora, gaztetxe bat dugu froga. Gaztetxe bat dugu froga. Gazteriaren ibilbideak badeko bere ganora. Zuek jarraitu bidea egiten, ta bidea egingo da. Ta bidea egingo da. Inortan gazte bati, eta baten ere baino gehiago hori esango nioke gauza argi bat. Aitzakirik ez da. Mugitu eperdia, tio, aitzakirik ez da. Eta esan didate, eta entzun ditut gauzak jendea pixka mozkortu dagoenean hitz egiten. Eta uste ez duela esabez esan baina asko esan. Es que vas allí, es que no sé, es que igual me miran mal, aitzaki hutsa. Edo zein pertsona ongi etorri dantzeko gaztetxean, oin arte behintzat, zut uste arazorik ingo denik.